emakumeentzat zaintza ere ordaindutako lana izatea. Hala ere, beharrek maiz gainditu ahalko dituzte horretarako kontratatuak daude langileak, eta arazoak sortu daitezke berriro ere. Horregatik, zaintzak emakume presoak ere modu berezituan zeharkatzen gaituelako, azaroren 30ean zuekin izango gara. Martuteneko patioko emakume batzu, zuekin bat. Erantzun hau eman nahi dizuet. Kaixo neska, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu Denok Bizitza erdigunean plataformatik. Zuen eskutitzagatik eta egin dituzuen ekarpenengatik. Ilusio handia egiten digu zuek greba feminista orokor honen berri emateak. Badakigu espetxean gizonen neurrira egindako erakunde patriarkala direla. Eta emakumeak bertan sartuta daude haien beharran kontuan hartu gabe. Beste behin ere salatzen ditugu emakume presoek behin eta berriz pairatzen dituzten diskriminazioak. Espetxeak ez daude prestatuta emakumeen behar mediko eta familiarrei erantzuteko. Espetxetan mekanismo eta espazio gutxi daude seme alaba zaintzeko, edoskitzeko edo bertan bizitzeko. Gainera, arreta ginekologikoko zerbitzuetarako edo higiene produktuetarako sarbidea oso mugatua da. Greba hau zaintza krisiaren premiazko arazoi erantzuteko da, eta baita zuenak ere. Pertsona guztiok ditugu zaintza beharrak, eta gaur egun ez dugu bermatuta zaintza duina izateko eskubidea. Gaur egun ezin duzue gurekin kalean egon, baina badakigu emakume bizitzare uzten diotela, baita espetxetan ere. Hemendik elkartasun oihuak egin nahi dizkizuegu zuei guztioi, eta baldintzan prekarioa salatu eta kartzelak emakumei gehitzen dizkien zapakuntza mota ugariak ikurarazi nahi dizkizuegu. Kartzelak monstruo patriarkala dira, eta beste eredu batzuk eraikitzeko beharra defendatzen dugu. Gora borroka feminista! Gora! Gora borroka feminista!